Gertakizuna oso berezia da, Araban lehena izan zelako. Garai hartan, ikastolatik atera ziren ikasleek ezin zuten euskaraz ikasi, batxilergoan ikasketa gaztelaniaz egiten zirelako. Baina irakasle eta ikasle batzuei esker institutoan euskaraz egitea lortu zen. Eta hori ospatu nahi dugu. Musika emanaldi honetan abestiak, musika olerkiak eta bertsoak izango ditugu. Musika emanaldia prestatzeko lan egin dutenei eskertzen dizuegu ospakizun eder hori. Lehen da bizi, hemengo sustraiak gogoratuko ditugu. Laudio, Euskal Herrian dago, eta ia Bizkaian. Horrexegatik Bizkaia maite abestia abestuko dugu gure koro dotorearekin. prestatu dituen bertso batzuk ere izango ditugu. Gora eta gora beti kanta ezagunaren doinuaz landuta doa, eta bina bertso 3 aldiz kantatuko dute. Leloa guztien artean errepikatzeko animatzen zaituztegu.
Gure koroak Euskal Herriko onenak abestuko du, zuek ere abestu gurekin. Euskarak eskuen artetik ihes egiten du. Hori saihestu behar dugu. Gu euskaratik batzuetan urruntzen gara. Euskara orain hitz egingo digu.
euskal bertso taldekoek. Gogoratu leloa kantatzen. Gora berri gure institutua, hainbat urteta gero hemen segitua. Euskararekin hainbat burua ustea. Zaizkizu dio, zaieto bestea. Zaioke hori gaitez gaztea, Bizkaiteko trenagentzat zelako nahaztea. Beraz, hurrengo kanta indarrez abestuko dugu, garai hartako amorrua gogoratzeko. Gora beti
gure institutua. Euskarari bizia eman behar diogu. Guk euskaraz, zuk zergatik ez?